Proiektua sortu zen dano bat eskolatik. Metodologia dano baten metodologia taldeak sortu zuen orain dela 5 urte, urte tardiko garapena eduki zuen. Asteburuetan etzegoen kontestu egokirik umeentzat bi arrazoi nagusirengatik. Lehenengo arrazoia izan zen normalean futbol 7, futbol 8 jokatzen zen eta guk umeak daude haien garapen individualean. Kontestu bat eman genion horretarako. Hasi ginen futbol irutik, bigarren urte tarditik aurrera futbol 5 eta azkenengo urte erdian futbol 7. Ja egokitzapena izango dena, 8 urterekin ja eskola kirolean topatuko dutena. Bigarren puntua eta oso garrantzitsuena, lehenengoa bezain garrantzitsua izan zen inguruaren kontrola. Askotan ikusten genuen ingurua deskontrolatu egiten zen. Bai, entrenatzaileen edo monitoren partetik eta bai gurasoen eta ingurukoen partetik. Zergatik, jotzen zelako gehiegitan emaitzara eta kompetiziora. Eta guk hori 5-6 urterekin ez genuen ikusten. Guk egokitu egin dugu aktibitatea umeari eta ez da umea egokitu aktibitatea. Orduan kontuan hartzen dugu umearen behar individualak edo. Kontatu nipin eginen bebai, dano baten aritik doazen beste eskola batzuekin, Ederio, Urretxindorra, Indartxu, Gurutxeta, eta guztion artean osatu ingenuen umearen zat oso egokia izan daiteke kirola astapen honetan, kirola hasiera honetan, oso egokia izan daiteken kirola hasiera bat, oso lasaia, kompetiziotik oso urrun, eta azkenean umearen beharrak kontuan hartzen dituena. Perspektiba aldaketa botentea da. Holgetan proiektu hori horretarako pentsatuta da, ambiziosoak izan behar gara, eta hasi behar gara lagunak esango dugu diren eskola horietatik hasita. Erreferente bihurtzeko, volumen apur gehiago hartzeko, eta hortik eskola gehiago erakarri alizateko, eta Bilbo inguruan, Bizkaian, asko zume gehiago edukitzeko kirola hasiera egoki bat.